Ongi etorri, kromosoma bat gehiago dute, jende gehienak baino bat gehiago. Gaur, 21. kromosoma gorputzean errepikaturik daramaten gutarikoak urranditan. Egun bakoitzarekin natoralako irrifar baten gainean, behar malkoetan surfeatzen, zure begiradarekin bizi pozaz mozkortzen. Down sindromea zer den azalduko diguzu? Bai, hori da kromosomaren alterazio bat. Da impar 21. Horien nik dagoetan da, baina ni daizkin bezalakoa izateaz arro nago. Zure besarkada bakoitzean bizitzera eratuko naiz, gora eta bera noalako pozik, triste, indartsu, guzti hori naizelako etengabean. Eta nola kontatu zizun amak? Pazientziakin. Ni nauna izena izanik esku batez bihotz biziz, ni nauna izena. Down abizeneko doktore britaniarrak deskribatu zituen 19. mendean egun sindrometzat jotzen denaren hainbat ezaugarri. Eta horien artean ez daude adibidez betirako ume edo betirako maitakor izatea inoiz pentsatu izan den moduan. Ume izatea aspaldi gutzien duen. Ja, horretan dute ditut. Ja, naiz gizona. Esan nion amatzari, oi ama, aita nahi dut egon pizu batean eta nahi dut nire bizitza hor egitea. Zenbat orduko lan ordua daukazu? Bai, irutegitatik zeita, iargatxalez, eta goizetan, zortzitegitatik ordua eta. Ez aizu gustatzen jendeak tratatzea ume bat bazina moduan? Hoi, ez. Pertsona nagusi bat bezala tratatzea nahi duzu? Nagusia bezala. Bai ordea, gizartean jende gehiena bizi den antzera bizi nahia. Gaur kromosoma bat gehiagoko sindromea. Ardi naiz, Gogoratu zea? bai, eta da Andone etxekitan. Hori nun dago? Zen batin, apaparen etxean, aspaldiko etxean. Paleko etxean. Bai. Eta hori nun dago? Azpeitin, Nire hau pioa gustatzen. bai. Pio bat. Kalean ezberdin sentitzen zara, Aitor? Ez. Ni naiz pertsona zu bezala. Eta helburuak lortzeko zaitzen maire bat naiz zuek bezala lortzen ditut. Galdetu diozu inoiz zure buruari zergatik nik? Zergatik daukat nik sindromea? Bai. Hori pentsatu izan dut, bai. Hemen, Nola ikusten zea? hemen, Polita? Oitxu zea? orain oso desberdina. Oso desberdina. Bai. Ja, asko handitu naiz. Askotan, Down sindromea duten pertsonak, esaten dute oso maitagarriak eta betirako umeak bezalakoak direla. Sentitzen zara ume moduan tratatua batzutan? Ez. Ume izatea aspaldi gutzien duen. Ja, horretan dute ditut. Ja, naiz gizona. Osa, ja, ja, naiz ezatako. Zurekin ez dira sartu inoiz sindromea daukazulako? Bai, hori bizitu izan dut. Nola? Ze egoeratan? Ikastoletan, zu sindrometan dakazulako, ez dakazu eskubidik lagunak eukitzeko, eta ezuntatu egiten diate. Ziaten, ja ez. Goratzen naiz, zer esan dien. Nik sindrometan dakoat. Baina gauza askotan, igual, zu baino hobeagoa naiz. Eta hor, batzutan, isil duten dira.
Baina sindromeak izateak ondorio batzuk igual baditu. Bai, Zeintzuk? pareja eukitzea eta kuadrilla eukitzea. Horretan zailtasunak. Zaitasunak, kostatzen zait launak eukitzea, probatu nuen Luberriko talde txiki batekin, baina... Anaia daukazu. Bai, Zaharragoa edo gazteagoa? gaztagoa. Bere bizitza ikusten duzunean, pixkate igual ezberdina, ez? Bai, desberdina da, bai. Zergatik, berak lortu duelako kuadrilla izatea, lortu duelako bikotea izatea, Nimetot ez dakit bikotea daukan. hori intimidadea da. Hori da intimidadea. Hori bai, berak lagun asko ditu, kuadrilla dauka, eta etxean oso gutxi ikusten dut, baina zailatzen naiz berekin onden baten, asko maite dut, eta anaia bezala ondatzen dut. Bere bizitza ikusten duzunean, inbidia puntu bat daukazu ala ez? Inbidia ez. Ez, baina gogoa ikusten dut. Gogoa zertarako. Gogoa, nibita, bere bezalakoa izateko, hori ez lagunak eukitzen. Charades, pop skill, water high and sound, named by a poet, imitation of life. Like a koi in a frozen pond, like a goldfish in a bowl. I don't want to hear you cry. That sugar cane, that tasted good, that cinnamon, that's Hollywood. Come on, no one can see you cry. This sugar cane, this lemonade, this hurricane, I'm not afraid. Come on, no one can see me cry. This lightning storm, this tidal wave, this avalanche, I'm not afraid. Come on, no one can see me cry. That sugar cane, that tasted good, that's who you are, that's what you could. Come on, no one can see you cry. Dantza egitea asko gustatzen zaizu. Gehiagi, bai. Kaixo! Nik ikusi nuen batzuk joatzera pizu batean, baina nik ere nahi nuen. Eta esan nion amatzari, oi ama, aita nahi dut egon pizu batean eta nahi dut nire bizitza hor egitea. Hasieran ni behintzat bildurra, eta bereitak ere. Eske hemen da zerotik hasi berriro, osea, bazkaria, garbitasunak, eta hori etxean nahiko egiten zuen, etxean ere, eskolatik bidaltzen zigun, esateko, egin berak bere logela o komunak edo sukaldea utzi pizka bat
Zukalden ere bai gauzak egiten, eta betera utzi dugu, pizkate gainean, baino, eta beran izan da oso nik egingo du, ni badakit egiten, orduan ondo etorriz eta gero pisuan, oso ondo, baino ni betiro kezka horrekin jo. Eta hasieran deitzen nion, zer moduz Itziar da? Ama, oso ongi, que pelma, ez deitu. Itzi, ¿qué tal vas? Bien, ¿Qué toca de primero? ensalada. Vale, ¿qué le vas a echar? Ensalada, tomate, patata y atún. Nire beldurri hondiena, hemengo jendeakin harremanak. Ze Itziarre dauka karaktera, osea, eta harremana dauka karakter, baina da ere oso ona. Sí, porfa. Prefiero que me hagas los vasos. Vale. No, perdón. Espera, falta uno, tía. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bien. Ya hemos hecho ya, ¿no? Sí, Y el pan. el pan. Gero gauetan, ni badakit ametsak asko egiten ditut, ze eguneko gauza gauean pentsatzen egoten da. Eta orduan, nuen nik kezka hori gauetan adibidez, nola pasatuko zuen gauak lo egiteko, ze nahiko txarra da lo egiteko. Behar du argia, da beldurtiago behan, soinuak edo... Responsabilitatea handia hartu du hemen, bai. ¿Sirves tú la ensalada, Itzi? Sí. Venga, va. Toma. Sabes primero si quieres a tus compañeras. Ni badakit, bera, Iruñara joaten dela, eta etortzen dela, eta ni nago lasai. Badaki, manejatzen erosketak egitera, gero izagutzen dunez jende, eta gero edozen gauza badu dudaren bat, edozeini, ai, mesedez, utzi mobilkorra eta deituko dio nire amari, bera du betiro zerbait, osea, ez da geratzen isilik edo, geldik ez dakila zer egin zinok, betiro daukan gauzak, ateratzeko, pues hori, ez dela gilitzen, hola, jo, horrein zer egingo dut, ez. ¿Y tú, Sara? ¿Has estado en clase? ¿Y al principio de la mañana también? ¿O tenías alguna otra cosa? Sara, venga, por favor, o sea, es a la tele, ¿eh? No, va serio. Que hablen alto. Itziar Segura 22 urte. Antxoainen jaio zen eta orain Errotxapeako pisu batean bizi da beste 4 neskarekin. 3 Down sindromea dute, 4. ez. Esti deitzen da laguntzeko bokazioa duen esti gaztea. Ala, estoy así. Paula da Itziar eta lagunak bizi diren pisuko teknikaria. Qué servicial. La Paula así, es una maja. Estás hecha una camarera, ¿eh? Como hiciste prácticas, ¿eh? Sí. De camarera, ya se notan ya. Itziar goizero Down sindromeko Nafarroako asoziaziora joaten da. Bertan formakuntza saioak ematen dizkiote, etorkizunean lan normalizatu bat aurkitzen laguntzeko. Arratsaldero gauza asko egiten ditu. Soinketa, yoga, eta baita Suberoa izeneko baserri eskolan ume txikiak zaindu ere. 6 personas. 6 niños, ¿eh? Sí. Ya tenéis unos cuantos, pues. Tenemos que ver, no tenemos que dejar que vaya a los enchufes. A los enchufes. Ya, que mete los dedos en el enchufe o qué. Sí. Tienes que andar con cuidado. ¿Y se portan bien o mal? Algunos bien, pero algunos mal. Un poco rebeldes algunos, Sí, ¿no? pero ¿Y hay muchos niños pequeños? algunos tienen 3 mesicos y así, sí. O sea, son bebés.
¿No? Sí. Pequeñicos. Uno se llama Martín, que es un bicho. Y eso para la Paula. Luego me echo más, ya repetiré. No, tranquilos. Ya está, ya, venga. Replaré un poco más ahora. faltas tú. Gracias. Gracias, Cintia. ¿Y el fin de semana qué vais a hacer? ¿Dónde te vas? Yo a Tafalla. A Tafalla. Muy bien. ¿Tú, Sari? No sé lo que haré. A Raoli te vas, ¿no? Yo a mi casa. Vale. A Barañáin. ¿Y tú? Primero voy a mi casa, al viernes a las 10 de la noche. Ba, etxera buelte ematen du. Bere logela sartzen da, musika jartzen du, hasten da dantza musika, eta esaten dio, benga, itziar, niri lagundoko zakite. Ama nik egiten dut pisua nahiko lan, eta ja etxean ez du nahi egin ezer. Musika jarri edo dantzan edo ikusi telebista. Berakola ikusten du telebista nahi duena, musik entzuten du nahi duena, abesten du berak oiukatzen, bueno, nahi duena, eta orduan horrela, asteburuak berak hartzen ditu gustora. Etxean aterpetzea maite duen arren, Itziarrek badu bizitza soziala asteburuetan ere. Luego de ahí, el sábado me voy a la hotel con mis amigos, no sé qué va a ser, no sé qué voy a hacer. Que vais a dar una vuelta por Pamplona, ¿no? Con los amigos. Sí. Y luego tomáis un pincho, ¿no? Sí. Muy bien. Y el anterior sábado tuvisteis tumba, ¿no? Y bien. Bien, pero cansada. Jo, ez dakit nola zenbat urte izango zuen, baina berak esaten zuen, jo, ni zergatik naiz desberdina, ez? Ama zergatik nizen sindrome de Down, nukera 14 urte. Jende denak begiratzen didate, nik ezin dut beraiek egiten duen gauzak egin, eta eske hori, jo, batzuk esaten dira, batzuk jaiotzen dira, morenos, rubios, batzuk hanka, makiak, edo, eske da oso zailak berari jakiteko desberdintasun hori duela, ez? Dela gauza bat jaiotzetik, ez? Eta ja jaio dela horrela. Eta, bueno, onartu zuen ondo desberdina zela, baina askotan oso triste jartzen zen ze zergatik nik ezin dut egin gauza hauek, horrela, bueno. Oye, qué buena te ha quedado la ensalada. Gracias. Eta zuk zeintzuekin moldatzen zara hobeto? Sindrome Down ez dutenekin. Hobeto, moldatzen naiz. Zergatik? Ez dakit. Zergatik nola esplikatu. Adibidez, Sindrome Down nun bat igual ez da, igual da ni baino gutxiago, eta ni sentitzen naiz gehiago bezala. Baina esaten diate horrelako pentsamendu txarrak ez jotatzeko. Aitor Manterola, 22 urte, Donostiarra. Down sindromea ez dutenekin egotea nahiago du, bere burutik halako pentsakizunak erauzteko esaten badiote ere. Beraz zenbat urterekin konturatu zen gutxi gora bera sindromea zaukala? Nik ez dakite bera gogoratu zen o entzuten zuelako. Nik usten dut bera konturatu, beti esan da askarra eta... Zenbat urterekin galdetu zizun? Galdetu... Amanik sindromea daukat edo zer daukat? Gaina ohiturari zaukan, galderako lapun botatzen zituen. Zer da sindrome de Down adibidez? Behin agian lehenengo aldiz izango zan galdetu zianean. Bueno, Aitor, bani, oske hondikan txikia zea ulertzeko. Nola kontatuko nizuke? Eta orduan adibidea bezala jarri nio, bueno, deno dauzkagu bolita txiki batzuk, binaka, aita dauzkabi, ni dauzkabi,
horiek kromosoma dute izena. Eta dano binaka dauzkagun bezala zuk daukazu desberdintasun txiki bat, hor bat daukazu, beste bat hortik handadi ez. Zu beti garbi eduki behar dezuna da, hori ez dela ezer txarra. Zu zela besten bezalakoa. Zu etzea sindrome de Down. Hori gaina garbi eduki behar dezu, zu zea Aitor, zaten dioni beti, zu etzea sindrome de Down. Daukazu, alterazio txiki bat ez, eta berak erantzun zian, da hori ez da zer txarra. Ez txarra ez, baina normala ere ez. O pixkat aurreago behin galdetu zianean bera operatu, altzekin operatu, sindrome Down rasgoak entzeko. Orduan pentsatu nuenik, horrek zesan nahi du. Bera agian benetan bai sentitzen da, o ez da sentitzen oso desberdina ez, baina desberdintasuna oso garbi dauka. Eta hau, aldet ebakuntza batekin agian kendu. Orduan, horrek bai mina ematen du. Erantzun nion, nik uste etzinak gelain guapoa izango. Erantzun nion. Eta berak? Arraskeo ez du gehiago galdetu horretaz, ez du ezer esan horretaz. Eta adibidez, galdera guzti hauek zergatik uste duzu sortzen zaizkiola? Besteek esaten diotenagatik, berak bere burua ezberdin ikusten duelako? Nik uste de baiet. Bai, berak ez esaten du, ez? Bai, guri esan digu, ez naiz ezberdina. Baina nik uste dut baiet, sentitzen dela, ezberdina. Nik uste dut baiet. Aitor, orain bermi... Espinakak hartzea. Bai, zer egingo dugu espinakakin, ze falta zaizu egitea? Berniko eta bota espinakai. Bale, oso ondo. Nik ekarriko dizut bandeja edo lagunduko diazu? Ondo bai, lagunduko dizut. Lagundu jazu, bion artean egingo dugu. Bale. Nik helduko dut eta gero zuk eraman, ados? Bai. Ez erortzeko, tari. Eta ni beste eramango dut gero egiteko, bai? Maian gainean utzi, Aitor? Bai. Zenba denbora daramazu lan hori egiten? Zazen nintzen duela urte bat, hautu ningu urte bat. Eta, gustatzen zaizu? Ez da, nire beste gomainan, egin beharra dago. Neko langilea da, batzutan, lan egiten, bera garbi dauka lan egin behar dela, lanko langilea, batzutan alfer samarra ere bada. Baina, saiatzen da, nik uste dut etxian da baino gehiago lantokian da desberdina dela, ez? Lantokian da oso responsablea da. Puntuala gustatzaio izatea lantokian da. Gero etxean igual pixkat alfer txamarra da, baina, bueno. A ber, ikusi dut, Aitor, ja prestatu dezula berrikulita? Bai. Botako jau? Bion artean botako di jau? Bai. Venga, nun utziko deu, nun nahi dezu ustia? Erdian. Hemen erdian, bale. Zikindu gabe, ez azken, Badakizu landarea, zikindu gabe, Ni hemendikan hasten naiz. Eta dana zuri-zuri gehatu behar du. Badakizu zertarako botatze dugun? Bai, umea dean bantzezeko. Hori da. Bego, nolakoa da Aitor? Nola definituko zenuke zure semea? Oso alaia. Oso, esango dut, ama bezala, jatorra, positiboa. Aitor, ondo? Ondo, Estela, bai? Zu? Ondo, astelena eta kostatzen nahi zait pixka bat, eta zuri? Ondo. Bai. Gaur emozioz betetan dago. Bai, badakit. Zuk adibidez soldata bat jasotze duzu? Hor zentro okupazionalean lan egiteagatik? Hori zagit. Kontrolatu egiten dutelako, zure tutore kontrolatzen dutelako hori edo? Ez egin, nabe joan proia hori. Bale. Zer egin dezu azte buruan? Lehar batean, eguizakon. Amakin? Eta aitakin. Bilekin, bale. Eta asko ibili zinaten? Ez gutxi. Kaixo, Aitor, ze muz? Andatu? Ondo. Ze muz, aspaldi ikusi gabe, Ondo? Andatu? Bai, hementxe, tomatea jasotzen ez da. Goxu-goxuak. Bai. Gusta ez zaizu tomateak hartzea? Bueno, bai. Bai. Baina, ze nahiko zenuke?
tomateak hartzeaz aparte. Beste gauza bat? Ez, behen zait. Hementxe? No. Ez. Baina hau da zure ametsa? Ez. Ez. Nire ametsa da, mantelera dantzatelea sortzea. Gusta ez zaizu dantzatzea ez da? Gehiagi. Joe, gaina super ondo dantzatzea ez du? Joe. Espagatata dena itezula, Bai. Dantza gustatzen zaizula esan diguzu? Hombre, hori da nire bizitzen parte bat. Igual garrantzitsuenetakoa. Bai. Ni adibidez, momentu txarrak eukitzen ditutenean, zeratzen ez dantzarekin desagogatzen. Eta gaur ensaioak akazu aitor? Bai. Bai, zer dutan? Seitetik zazpitudik arte. Jo, ordutxo bat ez da? Bueno, bai, asko. Bai, eta zeite zue? Dantza. Oina, ari represatzen aktuazio bat, azarako eta amendurako. Bai. Azaroan inelegu pako joli polipotiboan amaran, eren modak kampeonato de karate, eta horreita parteatuko dugu dantzatzen. Bai. Eta gero abenduan gu taleak berrinik beteko du horreita bosturte, eta ospatuko dugu gure aniversarioa. Ze ondo. Bai. Osea, dantzatuko ezu pila bat? Gehiegi. Gehiegi. Bukatuko ezu, vamos, hilda. Ez, hilda ez. Ez. Bueno, bajo ningo naiz, bale? Vale. Zu jarraitu lanean. Agur. Zula ezazue adarrok zapaia, zerua urratuz gora, gora trabarik gabe, gora trabarik gabe. Ezazue adarrok zapaia, zerua urratuz gora, gora trabarik gabe, gora trabarik gabe. Altxapurua luzalepoa, ireki bularra, ireki irten bihotza egan, libre, libreki. Naroa, kontatu eguzu, nolakoa da zure egun bat? Jeki eta zazpiak eta hogeita guztia esnatu eta ja goazaldu eta ja autobus hartuta. Autobusa nora joateko? Donostia, Okendo aldean, baino Iaztegi asoziazioa. Eta hori. Osea, hori da goizetan garbiketa eta hola, eta gero arratsaldean iaz-bezinako gauza, harrera eman jendiai, zein hori duten, gauza prestatu juteko bezetoki batea eta holako gauza. Naroa Azaldegi, 29 urte, Hernaniarra. Zenbat orduko lan ordua daukazu? Bai, irutegitatik zeita, iargatxalez, eta goizetan, zortzitegitatik ordua eta.
Kaixo, Nora. Kaixo. Egitezu maia? Bai, noski. A ber, libre. Zenboz, Nora? Ondo zu? Ondo. Zenboz astu burua? Bueno, ondo. Plana oso polita, eta zu? Zein dezu? Bueno, ondenoitatik. Zein nagun naiz, nire kuñatuakin. Naroa, kuadrilla daukazu? Bueno, ni geritzen naiz usuekin, nire lagunakin, geritzen gea zerbait jazteko, taulako gauza, bai. Baina, bai, dena oso ondo. Oso pertsona ona da, ez daka malizia ikan. Oso kariñosa da, sintzera, pentsatzen duen guztia esaten du. Kuadrillan badaude beste batzuk sindromea dutenak edo ez? Ez dagoete sindromea ez. Divertigarria? Bai. Ta, zin eta gero? Mazkaltzea. Ze ondo. Batzuetan afariak, laneko afariak egiten baldin baditugu, bera ere edozein bezala etortzen da. Eta nik uste dut, guretzako oso garrantzitsua dela ere, Naroa hemen egotea, bera harreran dagoelako, ez? Eta berak egiten duen lan hori ikusgarri egitea, sentsibilizatzeko puntu bat ere bada, ez? Eta afariak adibidez, non egiten dituzue? Bai, juten gea, sagrotegia, taulako gozak, eta bokata jateko, taulako diferentia. Eta sagardotegitan, berandura arte egoten zara? Juerga asko? Juerga asko, bai, baina sagardoa oso gustatzen zait, eta, bueno. Daka, zentzumen berezi bat zerbait gertatzen zaizunen, beak detektatu egiten du, badaki noiz dukezun egun txar bat danen, badaki noiz hori triste, badaki... Eta beti saiatzen da laguntzen, entzun itezaiu, besarka bat ematizu gehien beharrezun momentu hortan, alaitu iteizu, hori eguna, alaitu iteizu, triste bali mazaude saiatzen da txiste bat kontatzen, txorakeri bat iten zuk parra indezazun, ula. Naroa, zuk bikotekidea daukazu? Ozaka bikotea, baina nahiko nuke hartu, baina ligatzeko bai. Ibiltzen zara fitxatzen? Baina fitxatzen bai, baina... Zagit. Eta zure lagunekin hitz egiten duzu mutilei buruz? Hitz egiten duzu lagunekin mutilei buruz? Osea, ni nago esatera, oigoaztu dakazu egun mutila, ez, nik ez daukat, bai, barako gauza. Eta zuk momentuz ez duzu eukin bikotekiderik inoiz? Ni ja pasatukoz. Zergatik? Uste duzu zaila dala? Bai, zaila ligatzeko bai, baina eske... Nikotea zeko ja zaila... Zaila da iaurkitzeko. Hombre! Zemuz, ja ondo dako zutita. Bai, joez, bazorionak. Bai, eskerrezko. Bueno, gero tenero da. Beno, aguion. Joder, qué bajo. Hey, little girl, I wanna be your boyfriend. Sweet little girl, I wanna be your boyfriend. Do you love me, babe? What do you say? Do you love me, babe? What can I say? Because I wanna be your boyfriend. Hey, little girl, I wanna be your boyfriend. Norbaitek erresago du aprobetxatzea, orduan hori hobeto prestatu behar dugu, ez? Baina argi daukaguna da, ezin duguna da hori ukatu. Osea, pentsatzen badugu, etorkizunari begira hori onena dela izkutatzea, azkenean irtengo da. Eta orduan prestatu behar dugu, bere ritmoarekin. Bere ritmoa da, momentuz, normala, ez dakit, hilekoa ibitzi zaio, azaldu diogu, bera badaki zer den, eta harremanetan ere, saiatzen gara, berarekin ondo portatzea bai, baina bera ere, errespeto zibili behar da. Kao, momentuz, nobixuarena da, berak buruan duen gauza bat, ez da,
baina iritsiko da momentu hori, eta segurenik ikusi beharko dugu momentu horretan nola tratatu, baina nahi duguna da ondo tratatzea eta bere aldamenien egotea. Erabaki azkenian nik uste dut berak hartu behar duela. Lo mismo abajo, Manu, lo mismo abajo. ¡Ah! No sueltas esa mano, June. Bien, bien, bien. Izasi da naita niri nahi dudan jolastea rugbia eta nik esan diot berari igual baietz, probatzeko preskatu. Ezagutu nuen ikastolan 3. mailan. Eta gero, nik ja rugbia egiten nuen, eta uste dut 5. edo 4. mailan, etorri zen jolastera rugbira. ¿Cómo estamos, June? Puntillas, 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 ponte de puntillas. Puntillas, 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 puntillas. ¿Estás lista? Abajo, abajo, pon el hombro, pon el hombro. Nik errugbia ez nuen ezagutzen aurretik, goratzen dut ikusi nuela Mandelaren pelikula. Edo El 5 Naciones, lehen zen El 5, hau 6 dira, ez? Eta pentsatzen duzu, kirol bortitza dela, hor agertzen ziren tipoak oso, eta sartzen zarenean konturatzen zara, ezetz. June, escucha, June, puntillas y va por él, lo has hecho antes bien. Beraiek onartzen dute, jolaste dutenek onartzen dute bortitza dela, gogorra dela, horretarako entrenatzen dute, eta arrisku badago, baina azkenean konturatzen zara, errugbian dauden baloreak, taldea egitea, elkarrekin egotea, kirola dela, baina baita beste hainbat gauza. Martín, tío, trabajo del placador, no te intentas colarte por debajo, déjate placar, te va a placar. Hasieran ikusten nituenean pena bezala ematen zidaten, baina orain ezagututa eta asko hobeto nire laguna bezala dira. No, sabes placar, lo has hecho bien. Mira, de cerca, pum, hombro, paf. De cerca y te acercas, si placas, ahí no. Vale. Direla oso ausartak eta gogo asko jartzen dutela eta oso pertsona ona direla. Eta azkenean zuk ere beraitaz ikasten duzu asko. Erakusten dizute zailtasunak izan arren aurrera jarretu behar duzula eta ondo pasatzen duzula. Poliki ikusten duzunean pertsona, alaba, orduan guztia aldatzen da, ez? Nik ikusten neban ez nire alaba baizik eta Down sindromea, ez? Eta nik ez daukat beldurrik Down sindromearekin. Nire beldurra da beste pertsonek hori ikusten badute, nik egin nuen moduan, igual horrekin ez izatea bidezkoak Junerekin, ez, kaltetzea. Zer zelan? Ondo. Ondo? Bai. Zer zaude presian saiatzeko? Bai. Bai. Gaur, kaina. Gaur kaina, bai berrekin badakizu beti kaina. Bai. Eta... zer estiratu duzu eta hori? Ez. Ez, hemen. Gero bihar agujetak, Gero estiratuko dugu. Bai, bihar agujetak. Gero bihar agujetak, eukitzen dituzu? Nik eukitzen ditut pilo bat, nik eukitzen dut. Eta Igonek eta hauek ere bai. Eta, zer zaman esun, probatu duzu ja jantzia? Dantzaldirako? Ez duzu probatu? Bueno, probatuko dugu bihar edo esango dieta hauei, probatzeko. Porque ez dakit geldituko zaizun apur bat handi. Ze argaldu zaren, ez? Itxi gehiago, Bere afizioekin hasi zenean, Down sindromea izateagatik, uste zenuten ez zela iritsi den mailara? Nik egia esan behar badi badut, nik trikia ez nuen uste joko zuenik. Hasieran, Gero hasi nintzen ikusten, pues bai, eta joko du eta asko. Panderoarekin argi neukan joko zuela, ze ja trikia landuta zeukan, dantzetan erritmoa landuta zeukan, eta hori hasi zenean, trita.
goi mailako musikariekin, Kepa Junkerarekin eta Korrontxirekin. Eszenatoki handietan egon da, eta horrek eman dio nolabait sozialitzatzea eta bueno, ikusgarritasuna ere, eta berak bere burua ikusten du. Jode, deitzen didate, zergatik izango da. Bueno, ondo egiten dudalako. Aurkeztu zure burua. Ni naiz Aitor Azpudu, eta bizi naiz hemen, Katzaguel batean. Eta 21 urte dituk. Kontatuko diguzu nolakoa den zure egun normal bat? Egun arrunt bat. Zer egiten duzu egunean zehar? Egun zehar, trikitriza jo, pandera jo, dantzan eta gero bazkadia eta jadia prestatzen, eta gero mantenimiento. Osea, garbiketa eta hori. Trenean eta zu bakarrik mugitzen zara? Bai, bakarrik. Geltoki da, eta lidan nire kabuz Bilbora. Egunero joaten zara Bilbora, ez? Bai, egunero. Eta joaten zara fundaziora. Zer egiten da han? Han, modulo bat, administratibo bat, beste cuidador de perros, txakueja den zaintzailea. Zaintzailea, auxiliar de comercio de BBK-an, auxiliar BBK-an, osea, gauzak guztia. Aurten badoa Begoña fundaziora ari da egiten lanbide heziketako modulo bat. Bere helburua da lan bat pilatzea eta bulegoko laguntzaile bezala edo atezaina dolako bat izatearena. La. Bai, hasieran pentsatu nuen, ez dakite topatuko dudan metodo edo egoera aproposa beranetxako, zen nolako persona zen. Izitxuri erronka hori planteatu zeniotenean, berak nola hartu zuen? Bueno, hartu zuen holan, egingo dugu alduguna, baina zalantza askorekin, noski, ez pensa, trikia ez da erreza, gainera behar duzu hori trebetasuna eskuekin, Aitorre badu atxamarra pizka bat lodiagoak ditu. Aitor zer da, traktora, poliki, oraindik ere traktorra da. Ez da gelditu, gero eta gehiago ari da ikasten. Joan den urtean 15 abestia, aurten 18. Datorren urtean, eta holan da, aurrera, beti. Gogoratzen duzu txikitan, aurrekoan akorda nintzen, gogoratzen duzu txikitan apur bat kabarroia zintzela. Badakik. Bai, eta nik gogoratzen dut beti, amamaren etxean, amamak erosi ditu igual, 10 kafetera berri. Bai. Gogoratzen dut. Bai. Egoten zen. Hor, kafetera bat, eta bere kuenkoa, da Aitor txikitan horrela pasatzen zen ondotik, eta baten egiten zuen, ras, eta lurrera. Eta gero, beti esaten zuten, ai, Aitor gaixoa ez zigortuz ezinen superumea. Ai, Aitortxu da kabroi bat, Aitortxuri bota barzaio bronka. Tratatu barzaiela berdin, ze diferente tratatzen badituzu, orduan da alpertzen direnean, eta orduan da beraiek baliatzen direnean, ze beraiek tontoak ez dira. Berai badakite zer daukaten, eta baliatzen dira horretaz, alba dute.
Baina gero Aitorre badu nolabait kurrikulum okulto bat, edo gaitasun bereziak azpitik, berehala ikusten ez direnak, baina azpian daudenak. Eta ze gaitasun dira horiek? Komplikatoa da esatea, baina Aitor adibez inoiz ez da nekatzen. Beti dabil hor borrokatuz, beti dago. Ez da erortzen. Beti doa aurrera, aurrera, aurrera. Ensaiatzen duzu asko? Bai, asko gainera. Banderak usi eta ja, trizizak bai, egun edo. Musikak zer uste duzu ematen diola Aitorri? Jo, askatasuna. Eta zu zelan? Ni ondo. Gaur egon naiz lanean, goizean. Zu, goizean zer egin duzu? Goizean hau eta jazta. Agur Aitor Aspuru musikari handi hori. Amurrio ondoan den Etxegoien izeneko herriskatik Ondarrura etorri gara, Nagore dabilen eskolara. Gustura sentitzen da bertan. Kaixo Nagore. Eta zu klasean nola sentitzen zara? Ondo, zema, ondo. Builien morun etxetzen ez da ize pasaengako aurrera bako gelakukin, da gu biltzen ginean bera ze ondo jausten gazkun. Da orduan horretxatxik azkanin geure gelan epin izkun da ondo biltzen gabera, zonzo magire gainea da, bai. Jendeak maite zaitu? Bai. Lehen enu zurek izata, baina igual lehen arpei txarraz behatzen etzen, ze pixkat ontitu nintzen lehen. Baina egun ikasi dut zelakuti zen eta zelago majuti zen eta on bai saluda etxetsua batzuk eta bai, majuti. Zuk zure burua somatzen duzu desberdin, ikusten zuzuz desberdina zarela? Let me in. There's darkness all around us and the night is drawing closer, closing in. Let me in. Asko entzuten da eskola inklusiboa, ez? Eta asko entzuten da komunikabideetan, kongresutan, politikutan, diskurtzutan, baina gerokun hori egunerokotasunin ikusi birde. Eta eskola inklusibo bat martxan eta beran resultauk ikusteko horren berde inbirtiu. Enberdiz, benetan sinistu. Da gero sartu ordenadori ze bera gukiko sugirateko. Sartu biza, hemen dakago puntatzen. Idatzi Googleen edukazioen plastika. Nagorek 16 urte dituen ezkero, aurtengoa da eskola inklusibo honetan emango duen azken ikasturtea. Bai, gixera, azkenin bizkat kontraesana bada, ez? Txiki txastik eta DBH arte, da gela arrunt baten, beran lagunakin, eta amendik ja DBH-tik urten, eta ja da gela zerratu bat, ez? Haula zerra ditzen gakona. Eta orduan bizka kontraesana onartun za gela baten arrunte izan dana, eta alixan zulen zeure mailako ariketa baina egon zazortxe gelan, eta onjun bizakela batea, haneon gorizenak, autistak, Down sindromik. Orduan bizka kontraesana, ez? Osea, hortxe bizkat, beste bide bat egon bilitxakero, hori ja ez da gure gain. Baina, boxera bizkat, ez? Eta berape hor bizka bauk hori bizurre, boxe. Nagoreren egoeran direnentzat ez dago lanera begira bideratutako ikasketa berezirik. Norberak enbir, ez dakau aukeraik. Ez gazku etorreko zaten behatu irakazue, aukeri hau etxeko, besti etxeko, ez? Norberak bilatu birdau, fundazio txik, ero asoziazio txik, ero hor da zen programak hartu, eta hortixek zeo zer. Ez da SFP adaptau bat, ero grado medio, ero olako zeo zer adaptata, gerokun gizarte normalizatu baten segi etxeko. Osea, enjan biharra, hor, moztu etxen da. Nagorerentzat sustengurik handiena familia da, aita, ama eta aizpa. Hau nure aiztian editzen da, oso favorito, oso magire, eta bera pena untxezta.
Pea txapa montesta, pea gauza montesta. Zaz dut nire eskatzen launtzi berai, amai bai, eta be oso amajure. Azken finean Aitorrek limitazio batzu dauzka. Bizitza honetan hain gauza zoritxarrez hainbeste gauze txar daude, ez, gaixotasunak eta gauza asko. Hau ezin dugula guk ikusi gauza txar bat bezala. Ez? Momentu tristea daude, ez? Baina gauza txar bat bezala nik saiatu naiz beti neure buruarekin, ez? Ez hola ikusten. Baten du, nahi detala dena jarri polita, ez? Baina eske sentitzen detan bezala ari naiz hitz egiten. Beta zaletan itxasten dira benetan, bentanetan geratzen diren printzak, atzazkaletan sentitzen dira benetan, eskuak garretan. Argia, argia, argia. Kanpoko jendeak pentsatzen du halako familietan gaudela pixa bat Down eta kontrakoa da. Eta hori gainera, nik ez dakit zergatik ez den ikerketa bat egiten. Baina benetan ikuste dut familietan duten eragina da askotan esateko daukagu azkenean, beste egoera bat, baina da forma bat, igual zoriontasuna beste forma batean bizitzeko, ez? Arrazoia oso simplea da, beraiek, kasu honetan June, nik uste dut, neska zoriontsua dela. Naramazu zure eskaileretan, elurleretan jaitsitako magaletan, loaldietan, naramazu epeletan, zure maletan. Aitorrek zer eman dizue? Satisfazio asko. Asko. Eman dizue? Maitasun asko. Sensibilitate aldetikan asko erakutsi dugu. Nik usten dut indartsuago egin hauela ere bai. Uste duzu gurasoek ondo zaintzen zaitu... Lasai. Gurasoek ondo zaintzen zaituzte? Oso ondo, gehiagei. Nik oso arro nago horako gezuak izateaz. Nintzen da hori bat. Horako gezuak eukitzea. Maitatua sentitzen zara? Asko. Asko. Eta Aitorrek eman dizun azken satisfakzioa zein izan da? Gaur entzutea berari arro dagoela gutaz. Satisfazio handia sentitu dut. Argia